Egun ondizuela pilotazaleok, Beasaingo Antzizar Kiroldegiko pilotalekutik. Gaur hemen amaituko da ados pilotaren binekako txapelketa nagusiaren ligasa. Finalerdiak gaur zehaztuko dira, esan genuen azken jardunaldira arte etzela ezer zehaztuta egongo, eta hori emozioari dagokionez, benetan ederra da, pilotazaleak eskatu goi du, txapelketetan emozio izatea, eta honetan behintzat izango du. Azken partida jokatu arte, gaurko bigarrena amaitu arte ez baitugu jakingo, gurutzaketak zeintzuk izango diren. Zehaztuta daude, lau bikote ariko diren datorren asteko partidetan, baina oraindik gurutzaketak erabaki gabe daude, lehendabiziko sailkatuak laugarrenaren aurka jokatuko du, eta bigarrenak eta hirugarrenak jokatuko dute bestea, datorren astean izango dira hitzordu horiek, larun batean Miarritzen izango da lehendabiziko finalerdia, eta igandean larun batean lehendabizikoa Donostian izango da, bigarrena berriz igande eguerdian Miarritzen, baina oraindik gurutzaketak ere erabaki gabe daude, ez dakit gaur bertan izango dugun hori zehazteko aukerarik, edo eta bestela astean zehar bihar bertan izango duzu horren berri ados pilotaren sare sozialetan, hoi bezala ikusteko aukera han izango duzue, gaur bertan zehazterik ez pageneuka. Horien aurretik baina gaurko bi partidak falta zaizkigu, eta lehendabizi jaialdia aurkeztuko dugu egunero egiten dugun bezala. Lehendabiziko honetan Ainhoa Ruiz Infantek eta Oiana Orbegozok jokatuko dute Gorriz, eta aurkari Eneritz Arrietak eta Leire Galeanok jokatuko dute Elastiko Urdinarekin, eta gaurko bigarren partida berriz Maji Barrokalek eta Amaia Arrastiak jokatuko dute Urdinez, eta Leire Oskozek eta Naroa Agirrek Urdinez. Ainhoa eta Oiana eta Leire eta Naroa finalardietan izango dira, baina aurkari zein izango duten jakin beharra dago, eta Majik eta Amaiak ere finalardietarako postu bat ziurtatuta dute dagoeneko. Aspalditxotik gainera, baina gaur sailkapenean bertan aldaketaren bat egon daiteke. Ikus dezagun nola dagoen, lider dira aste guztiak lidertzan egin, eta gero Maji Barrokal eta Amaia Arrastia, 9 partida jokatu eta orain arte 7 irabazita, 54 puntuko aberatsarekin, puntu kopuru berarekin, eta partida bakarra falta dutela baita Ainhoa Ruiz Infante eta Oiana Orbegozo ere, 19 puntuko aberatsarekin. Hirugarren Giera Iturriaga eta Han Mendiburu haiek amaitu zuten, eren egun ligaxka Zumarragan, eta 6 partida irabazi dituzte, eta beraz lau galdu, 37 punturekin amaitu zuten. Laugarrenak ere seguru dira, lau tanto egin behar zituzten, eta atzo zehaztu zituzten horiek guztiak, garaipena ere lortu baitzuten. 9 partida jokatu dituzte, eta gaur 5garrena lor dezakete, eta gainera laugarren postutik 3garrenera igotzeko aukerari gaztute, beraz lehendabizikoaren aurka ari beharko dute nahitan nahi ez, puntu bateko aberatsa dute. 5garren berriz aukerari gabe Aranburu eta Mujika 3 punturekin, eta 6garren gaur ligaxka amaituko duten Eneritz Arrieta eta Leire Galeano, eta haiek ere ez dute aurrera egiteko aukerarik. 6garren izango dira gaur irabazi nahiz galdu, eta gerta daitekeena zera da, Ainhoak eta Oianak irabazi eta Majik eta Amaiak galduz gero Ainhoa eta Oiana lirateke lider, eta Majik eta Amaiak irabazizkero eta Ainhoak eta Oianak garaipena lortuko balute, berriz aberatsari begiratu beharko litzaioke, eta horren arabera jakingo genuke ze bikote litzateken zein finalerditan. Gogoratu, gurutzaketak lehendabizikoaren eta laugarren sailkatuaren artekoak izango direla batetik, eta bestea bigarrenaren eta hirugarren bikotearen artekoa izango dela, eta oraindik ez dagoela zehaztuta zein partida izango den Donostiako Atano 3garrenean, eta zein Biarritzeko Plaza Berrin. Beraz horiek guztiak gaurkoaren ostean zehaztuko dira, saiatuko gara esan bezala horren berri ematen, eta izaterik ez bagenu, badakizu zein den, hori jakiteko beste bidea, sare sozialak alegia, bertan biharko jada izango duzu ez gurutzaketa izango denon, eta horrez gaine kartelak ere antxe izango dituzue ikusgai gurutzaketekin batera. Jaialdi horietan gainera promozio mailako ligaxkari falta zaizkion azken 2 partidak jokatuko dira, eta promozio mailan finalerdirik jokatu beharrik gabe lehendabiziko 2 sailkatuak izango dira gaur 15, atzo 15, hemendik 2 astera
Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatuko den final handian, ez dakit burutzari naiz, baina bikotetako bat seguru da promozio mailan. Marta Gomezek eta Alize Sagarduik osatutakoak txartela lortu batu dagoeneko Iruñean jokatuko den finalerdirako, eta bigarrena berriz datorren astekoen arabera erabakiko da. Gertalitek bigarren dagoen bikoteak aurrera egitea, baina hirugarrena ere gertutik dute haiei jarraika, beraz azkenengo partidara arte ez dugu jakingo ze bikote izango den Iruñeko finalardietan. Insausti eta Bertiz eta Madrid Perez bikoteen artean da bigarren postu hori, laugarren diren Iraide Iriartek eta Janir Sotilek dagoeneko galduak baitituzte aurrera egiteko aukera guztiak, eta liderrek ere ziur baitute Iruñeko final handi horretarako txartela. Hauxe beraz gaurko jaialdia, promozio mailako sailkapenak eta beranduago errepasatuko ditugu datorren astean, eta jada datuak eta egin beharreko tantoen eta gertatu beharreko gauzen berri datorren astean emango dizuegu zehatzago sailkapenak berak errepasatzearekin batera, baina gaur egingo jaialdi honetan arreta jartzea eta geure indar guztia ona ekartzea izango da honena. Lehendabiziko partida honetan zein partida izango den lehendabiziko zein izango den badakizue. Gorriz ariko dira batetik Ainhoa Ruiz da Infante eta Oiana Orbegozo, eta aurkari Eneri Zarrieta eta Leire Galeano izango dituzte. Behar bada Ainhoak eta Oianak aukera izango dute urdurixeago jokatzeko. Lehen postua azken astean eken baiti ezaiekete lider bederatzi astez joan direnei, horretarako eurek irabazi behar, baina horrez gain galtzaileak ere beste bikote baten puntua eta beraz liderren porrota beharko lukete. Hor estatistika bati baino gehiagori erreparatu beharko genioke, baina gerta daiteke, eta bikoteek lehen bi postuetan direnek garaipenak lortuzkero berriz, esan bezala aberatsari begiratu beharko genioke lider zein den jakiteko. Gal baitezakete oraindik ere euren irabaziagatik ere lidertza Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak. Hauxe beraz gaurko eskaintza, lehendabiziko partida Ruiz da Infante Orbegozo Arri eta Leire Galeano izango da. Epaileak deika ditu lau pilotariak, badatez laurak atzealdera pixkanaka jendaurreko aurkezpena egitera, eta beraz horrek esan nahi du, une batetik bestela martxan izango dugula gaurko jaialdiko lehendabiziko partida. Berehala gara beraz, jendaurreko aurkezpena egitera doazen unean berriz ere lanari egiteko gortu. Badoaz lau pilotariak jendaurreko aurkezpena egitera, Gorriz, Ainhoa Ruiz da Infantek eta Oiana Orbegozo jokatuko dute, eta urminez Eneri Zarrieta eta Leire Galeano izango dituzte aurkari epaile lanetan, gaur bezala, atzo bezala eta Gipuzkoan jokatzen ari diren partida gehienetan bezala. Jon Uriak jardungo du, txapa gora, kolore gorria erakutsi digu Leon Castilloak, beraz lehendabiziko sakea 23 urteko Ainhoa Ruiz da Infante Otxandiarrak aterako du. Laguna Azpeitiarra du, Oiana Orbegozo 29 urteko pilotaria. Aurkari bata ere adinkide du Oianak, Eneritzek arkoaino urte bete gutxiago baitu. Azkoitiarra da, 28 urte ditu.
eta Leire Galeano berriz, laukoteko gazteena da, 17 urte ditu, Antzu Olarrak eta gaur amaituko dute ligaxka. Komentatu dit, ona etorri garenean Jose Mari Galeano botilleroak kezka bazuela, behar bada eskuak eutxiko teznion, mindua badu, baina astelenean Zuberoara egin zuten bidaian masajistak lan hona egin omen zion esku horretan, eta eutx diezaiok gaurko partidarako, eta naiz eta puntu-puntuan izanez, ondo edo min handirik gabe behintzat jokatzeko aukera izango du, eta beti izaten da pozgarria, iaz Arne Mendiburuk pasa behar izan zuen bide gurutze latza ikustea besterik ez da horretarako, lehendabiziko aste gutxi batzuetan pare bat astean edo ondo ibili zen, baina ordutik aurrera eskuak txikitu zituen eta azken astera arte eskuko minarekin segi behar izan zuen txapelketan, partidaren bat ere utzi behar izan zuen, baina tira, Leire Galeanok gaur amaituko du ligaxka, hemen da Beasainen eta gaurkoaren ostean atxeden hartuko du eta eskua behar bezala errekuperatu duenean bueltatuko da berriz ere, mailarik onena emateko asmoz, kantxetara hasi da partida eta horre Ainoa eta Eneritz Zilipurdik ikusi ditugu lurrean, azkenerako Oianak moztu du pilota eta gero bere burua lurrera bota eta dejada egin du txokoan Eneritzek eta hala lortu du tantoa. Bat eta huts beraz, bikote urdina aurretik. Dejada gileona da Eneritz eta gaur behar bada halakoren bat egiten ere ikusiko dugu. Atzo arriskutsu zegoela bagenekien ere egin zuen, jokaldi sortandia eta gaur ere horixe bere egiteko intentzioarekin etorri izango da ona Beasainera. Gainera ez dute ezer leian, puntua irabazi naiz galdu kanpoan dira eta horrek beti emango die lasaitasun handiagoa. Bigarren hau ere txokoan erabaki da, Ainoak moztutako pilota baten bidez, baina hortxe duzu Eneritzek aukerako pilota utzi dio eta gero txokoan utzi du motz, baina pilota ezkerparetara hurbilduta Ainoa Ruiz da Infantek, bana beraz eta tanto egitearekin batera Nuria epailearen saskira jo dute Ainoak eta Oianak euren gustuko beste pilota baten bila. Oraintxe pasa dio Leirek pilota Ainoari eta badator Bizkaitarra sake ateratzera ere egin dio punta pilotari eta sake gaiztoa jarri du kantxaren erdira, bostetarditik ezkerrez ongi erantzun dio sakeari atzelari Antzu Olarrak, bien tartera orain, irutik ezkerrez eutxi dio pilota horri Enerizarrietak berriz ere bien tartera, laburrago, makurtuta Leirek ezkerrez lautik jaso, Ainoak punpagoran ireki du pilota, baina Beko koltsoira joan zaio bi eta bat beraz, bigarren tantoa ere, Arrietak eta Galeanok lortu dute, eta azkenerako pilota aldatu barik, honekin jarraitzea erabaki dute, hor galdetu dio, Eneritzek Leireri, honekin jarraituko ote zuten, bai ez esan dio atzelariak eta beraz, ez da pilota aldaketarik izango tanto honetarako, gustukoa iruditu zaien edo eskuan ongi sartzen ariko zaien zeinan le. Bi eta bat markaga joan, atera du sakea Enerizarrietak, Oian Orbegozok ongi erantzun dio sakeari, txokoan laburrutzi du Eneritzek indar handiarekin, gero laburrago Ainoak Leirek jaso du, bien tartera, baina labur hau ere, eta labur izateaz gainera espero baino laburrago beratu zaio Leire Galean hori berari, eta azkenean pilota eramaterik ez du izan, horren Eneritzek gero barkamena askatu dio Leireri, behar bada berea ere izan zitekeela pentsatuko baitzuen, baina azkenerako ez batak eta ez besteak ezin izan dute Ainoaren azkenengo pilotaka da jaso. Pina markaga joan, partidako bigarren berdinketa panakoaren ostean. Atero du beste sake bat Ainoa Ruiz da Infantek, hausia izan du ezkerpareta harrapatu duen lehendabizikoa, sake bueltan dejada zabalean, Eneritz heldu da, eta hor nik uste eramatera baino zeo zer gehiago egitera ere joango zela behar bada, baina jokaldia alegina txapazpira joan zaio behar bada, ez dakit hor bipareta edo pilota moztea izango zuen buruan, baina
Txapazpira joan zaio 3 eta 2 beraz. Partidan lehen aldiz jarri dira aurretik. Ainoa eta Oian orain arte bat eta huts Eneritz eta Leire jarri baitira aurretik, eta gero banako berdinketa ere euren alde puskatu baita. 2 eta bat eurek izan dira aurretik, gero binako berdinketa ezarri duten markagailuan Ruiz da Infantek eta Orbegozok, eta lehen da biziko aldiz, oraintxe jarri dira markagailuan partida hasieran aurretik. Eneritz sartuko da leian, Zabalera, bertara dator Oiana, eta honek ere jokaldiren bat egitea izango zuen buruan, Txapazpira joan zaio aurrez Eneritzi gertatu legez. 3 beraz. Eneritz dator sake ateratzera, atera du luze. Ongi jaso Oianak eta propio Zabalera bideratu. Leire behar bada, eskuina sarrarazteko ez dute lortu. Berriz ere luze, hau ere ezkerret jasoko du bezala. Galeanok, gainean da. Ruiz da Infantek bien tartera hanketara indartxu, Eneritzek eraman, eta gero berriz ere bien tartera labur Oianak, Eneritzek hau ere altxa du. Zabalera Ainoak, baina Zabaleregi kontrakantxarra joan baitzaio, 4 eta 3 barka. Urdinak berriz ere aurretik, partidan 3. Ainoak galdu duen, 2. pilota izan da hori, hor Zabalera jo nahi izan du behar bada atzo ere aipatu genuen. Leire Galean aurkari duen bikotearen gidalerroa estrategia bera eskuinez sartzera behartzea izango dela, ezkertia da, eta ezkerra izateak ezker eskuan eskuinen baino konfiantza handiagoa izatea ekarri ohi du normalean. Ere aipatu izan dugu aurten ez ezik iazko txapelketan ere eskuin eskuan konfiantza handi hartu zuela txapelketan partidek aurrera egina ala, eta atzo bertan ere behartu zuten zenbait alditan eskuinez sartzera, baina gehienak eraman zituen. Partidetan ez du pilotarik galdu hoi, nahiz eta txapelketa honetan behar bada eskuen ondorioz, eskuetako arazoen ondorioz, pilota gehiago galtzen ikusi dugun gaur horixe esan dit berak, partida hona egitera etorri dela bertara, eta aldela eskua gehiegi ez mintzera. Atzo berak ez ezik botilleroak ere bazuen kezka eskuak eutxiko tezion, mindua du, baina antza gaur jokatzeko ez du eragozpen handiegirik, beraz gaurkoa jokatu, eta hemendik aurrera gero atxeden hartu beharko du berak, eta eskua ahalik eta ondoen errekuperatu. Beste tanto bat jokoan, aire sartu da Eneritz, bikaina izan da bolea. Ainoa azpitik sartzera behartu dute, baina azkenerako ez dinezkoa izan da hori eramatea. 5 eta 3 beraz, aurretik segitzen dute markagailuan Arrietak eta Galeanok. Dartxu sartu da irez hor Eneritz, eta azkenerako lortu du tanto egitea eta aurkariei pilota eraman gaitz jartzea. Beste tanto bat da jokoan, horra ire ez du behar bezala gozatu Eneritzek, eta gero aukera garbi utzi dio Ainoari, pilota txokoan bertan utzi du, indarra eman dio, gainera hor labur jokatuta Leire jokozkan bautziko zuken, pilota baino atzerago baitzegoen kokatuta, eta Eneritzek ere eramaterik ez du izan, bere burua aurrez golea gozatu gabe horretan saldu baitu. 4 eta 5 beraz, tanto bakarrera, hurbildu zaizki Ruiz da Infante eta Orbegozo, Arrietari eta Leire Galean hori. Sakera dator Ainoa Ruiz da Infante, luze atera du. 5 eta erditik bueltatu Leire Galeanok, eta gainera Ainoari sartzeko aukera
kendu dio, orain Eneritz sartuko da, txokoan utzi du, iritsi da Oiana, ezkerrean sartu, baina bikain atera du ezker paretaren zirrikituetatik Leire, gero zabalean jokaldia hanketara Ainoak Eneritzi, Azkoitiarrak jaso du, eta gero luze Orbegozo Azpeitiarrak, galean okerearen luzeago, altuera handiarekin eta bere buruari denbora emateko aukera eskaini dio Eneritz, orantxe sartuko da Zirrizta zabalera, Ainoak ere bai, hanketara gainera, Eneritzek punpagoran jaso eta ezkerparetara sartu, Oianak ekarri, kantxaren erdialdean utzi du Azkoitiarrak, are makurrago hanketara Ainoak eta gero Leire hor erdibidean geratu da, kantxaren erdialdera abiatu da, bertako zuloak estaltzera, baina gero horri irriste egin du erdialdean, etortzen hasi da zabalera, baina ere bigarren ez egin du Laprast eta pilotari erantzuterik ez dio izan, eta ez da Eneritzek ere, beraz, markagailuan. Ainoak moztuta egindako laugarren tantoa izan da, gehienak hortik lortu ditu eta bosgarrena Eneritzek galdutako pilota bat izan da, galdutako pilota bat izan da, beraz gaur sakeari ez dio orain arte tekin handiegirik atera, bata sartu du ezkerparetan, baina beste gainerakoak ezkerparetan sartu gabeak izan dira, baiz eta saketik ezpada ere moztuta ari da, etekin handia ateratzen orain ere bien tartean jarri du, Eneritz atzera ekarri du, baina ezkerparetan sartu denez, eramaterik ez du izan, aurrelari Azkoitiarrak 6 eta 5 markagailuan, oraintxe lortu dute, bigarren aldiz, 3 eta 2koan jarri ostean, markagailuan aurretik ipintzea Ainoak eta Oianak. Sakeari ezin izan dio Leirek erantzun, 7 eta 5 beraz. Bi tantoko zuloa oraintxe zabaldu dute markagailuan lehen aldiz Ainoak eta Oianak. Eta eurek jakingo dute Leireren eskua ez dagoela ondo, atzo elkarrezketetan Leire Oskozek eta Naro Agirrek aipatu ziguten, bigarren erdian nabaritu zutela, ezker esku horrek ohiko mailatik eta berez minduta egonagatik eduki zuen mailatik behera egin zuela, eta hori baliatu zutela Leire pilotaz zamatzeko eta partidaren lehen erdian jarri ziotena baino lan are handiagoa ezartzeko, eta orain elkarren segidan bi pilota galdu ditu, bisake galdu ditu. Antzu Olarrak alakoak eraman hori ditu, baina jakingo duzu, gaur Birrizan edo aipatu dut, ez duela ezker esku hori ez duela jokatzeko baldintzarik onenetan, atzo ez zuen partida erabat gaizki amaitu, gaur ere ondo hasi da, baina segidan galdu ditu orain Ainoak ezkerparetaren ingurura jarritako sake 2. 8 eta 5 beraz. Eta berriz ere sake dator Bizkaitarra, hau laburrago eta ezkerrera sartu da, Eneritzek atzeraino etorri eta 5eraino etorri eta jaso. Ainoak luze gero, txokoan barrena Eneritzek gare luzeago. Getarian gaur 8 jokatu partidan Eneritz ikusi genuen, gehiagotan sartzen behar bada erasorako pilotarik garbienak ez zituenetan ere sartzera jo zuen, Leireren ezker eskua gaur baino are txikituago zegoelako, lehengo astean Altsasun jokatutako partidan eutsi zion, baina gero aur bertan aipatu dit bere aita Jose Mari Galeanok txikituta zuela eskua eta ukitzearekin bakarrik handia sentitzen zuela eta horregatik hartu zuen arrisku handiagoa Eneritzek hartu ohi duena baino atzo neurriagoan ibili zen eta gaur ere halaxe ibiliko da. Leireren eskuak ez badu erabat behera egiten, hor ere sartu da jokaldia egitera, egin ohi duen bezala, baina hau ere txapara joan zaio. Baina tira, ez dut uste damu izango duenik, hor Leireri begiratu dio eta zerbait esan dio, hor Irribarretxo ere ikusi diogu Azkoitiarrari berari behar bada sartzeko zuen eta bestela ere halakoetan sartzera egiten duela badakigunez, ez gaitu horrek ez ustean harrapatu. Sake laburra berriz ere Eneritzi gainera bideratu nahi izango ziona, baina hau ere jaso duena Leire gero
Atzera luze, eta orain Aire sartzeko aukera izango du, Txokoan Barrena luze, ezkerrean sartu du. Dejada Txokoan bertan Ainoak, Leirek ireki baina gehiagitxo, kontrakantxara joan baitzaio, 10-5 beraz, bostandoko zurua zabaldu dute orain markagailuan. Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak. Eta orain txetorri dira lehendabiziko zaulkira Arrieta eta Galeano. Behar bada hasiera borrokatuagoa izan du partidak, baina akatsen ondorioz ari da zertxo bait gorrien aldera joaten eta etenaldiaren ostean berriz ere partidan sartu nahiko dute eta aldela 5 tantoko diferentzia hori zertxo bait txikiagotu, zertxo bait murriztu eta gorriek dituzten 10 tantoetara gerturatu. Zautitu ditu lau pilotariak aurkitik Jon Uria epaileak. Leire Galeanoren eskuetan da pilota, berehala pasako dio sake ateratzen etorriko den Ainoa Ruiz da infanteri, eta une batetik bestere izango dugu beraz, ondorengo tantoa jokoan. Oraintxe pasa dio Leirek pilota Ainoari, eta badator Bizkaitarra sake ateratzen asko ari dena hasten, labur ateratzen ari da zenbaitetan, beste batzuetan ezkerpareta bilatu gabe kantxaren erdialdera, orain behar bada ezkerpareta ukitzeak eta erdiratzeak ere horretan izango zuen eraginik, beste batzuk partidaren hasierako gehienak atera dituen bezala erdira atera ditu ezkerparetarik ukitu gabe, eta gainerako biak Leireren ezkerra bilatzera joandakoak izan dira nabarmen. 11-5, gero Eneritzi kanpora joan zaio erantzuna, eta beraz beste tanto bat lortu dute Bizkaitarrak eta Gipuzkoarrak, eta Lanerdietara azkar heldu dira 16 minutu eta erdi pasatxoan. Luze berriz ere Ainoak, sake honi ere ezin izan dio erantzunik eman Leirek, baina hau Ainoaren merituaren gatik izan dela esango nuke ezkerrean gaizto sartu baitio Antzu Olarrari. 12-5 markagailuan. Eta gaur gainera Ainoak eta Oianak sarrerakoan aipatu dugun gisan jokatzera baino zerbait gehiagotara ere etorri dira, tanto kopuru txikian utzizkero aurkariak mesedegarria gerta dakieke hori eurek irabazi eta ondoren beste bikote baten garaipenarekin lidertzar dezakete, eta bi bikote liderrek lehen postuan dauden bi bikoteek irabazizkero aberaxeari begiratu beharko genioke, hala kontuak eta eragiketan matematikoak egin eta gero gaur bi garaipen lehen bi bikoteen garaipenak izanagatik ere badute aukera gora egiteko eta lehen postuan jartzeko, beraz aukera guztiak ez dituzte galduta, horretarako baina tanto kopuru ona behar dute, ez dakigu zenbatekoa den oraindik ez baikara hasi matematikai eragiten, baina zenbat eta tanto gutxiagoan utzi. Orduan eta hobea izango da eurentzat, eta gaurko erreferentziarako ez ezik, datorren asteko finalardirako konfiantza hartzeko ere balioko die. Garaipen honek Ainoari eta Oianari eta baita noski aurkariak tanto kopuru txikian guzteak ere. 6. Eneritzek eta Leirek egin dute, eta jada ondorengo tantoa dako jokoan, partida honetako 19. Orotara. Eneritzek aukera izango du Ainoa bere lekutik atera eta gero jokaldi egiteko. Txokoan egin du Ainoak jaso, berriz ere txokoan oraingoan luze txeago airez. Oianak ekarri, txokoan bertan Leirek, bertan da Orbegozo. Atzean jarri du pilota, Galeanok ekarri. Oianak zabaleratu, barruan da pilota, kontrakantxatik bildu Arrietak eta badator Azkarrasko. Bere oiko kokagunera, hanketara jokatu dio, bipareta zabaleratua Eneritzek, bien tartera bildu ezkerparet handia jota Ainoak, eta gero txokoan utzi dago pilota horretan. Leirek lortu du tantoa, behar bada gozatu gabe ere izan da. Piritaka iritsi da frontisera, hor eramatera bakarrik joan baita
eta azkenean bote txarra egin dio Oianari, eta protagonagatik ere jaso ezin da geratu da Azpeitiko atzelaria 7 eta 12 batzuetan horre saieska jotzen diren pilota horiek eta behar bada gehien gozatzen ez diren horiek ere arriskutsu bilakatzeko aukeratxoa dute, ez duelako pilotari kolpea tiratzeko joera naturalean jotzen, eta beraz ala zertxo baite gaiztotu daitezke halako pilotak, eta nik uste horixe pasazaiola azken hartan Oiana Orbegoz hori ere. 7 eta 12 markagailuan, bi tantoko partzial txikia egin dute markagailuan Eneritzek eta Leirek, eta hemendik aurrera tanto sorta handiagoa pilatzea izango da euren helburua. Luze galean okirutarditik, toki inguru berera. Oianak laburrago, Leirek berriz ere ezkerra aurkitu nahi, luze ezkerpadetan barrena, Oianak jaso, Ormabikoa Eneritzek, hau ere zabaleratu da, jokaldia ordainetan zabaletik txokoran Zainoak ere, eta azkenerako Eneritzen bipareta baino hobea izan da, Ainoak zabaletik egindako mozketa hori azkar joan da zabalera Eneritzi helburua igarri baitio, eta gero jokaldi bikaina egin du. Aurrelari bizkaitarrak 13 eta 7. Eta berriz ere sake hartzeak, egeso burua usteak sortuko dizkio Leire galean hori, aurreko pare bat sartu dizkio ezkerparetan eta eramateko zail jarri, eta hemendik aurrerakoak ere hala atera nahiko ditu Ainoak, edo behar bada Eneritzen astera ere joan daiteke, saketan aldakortasun handiari baita izaten partida hasieratik ona. Luze jarri du, ezkerparetaren bila joan da, Leirek eraman, berriz ere aukerakoa Ainoarentzat, hau ere ezkerrera, Leirek gaizki duen eskuarekin jo beharra izan dezan, kantxaren erdira Oianak, harri eta sartu da, galean hori lagundu nahian, orain bera sartuko da, kantxaren erdi aldera jo du, Ainoak bien tartera, Leirek jaso, eta pilotari altuera ematearekin Ainoaren arriskua urrutiratu, berriz ere oraintxe izango du aukera Ainoak jokaldi egiteko, txokoan utzi du, Leirek jaso, Toido iritsi da pilota frontisera, pilotari jarraitu dio Ainoak, horrengoan hanketara jokatu dio Leirek Ainoari, luze gero, Oianak jaso, eta Eneritz atzera dator, jokaldi egin nahian, ez azkenean atzera jo du, ezkerrean sartu du gainera, Ainoak ez, Oianak eraman, gero txokoan utzi du Eneritzek, Leirek aukera du, kantxaren erdira, ona da bolea, hor behar bada abiatzen hasi bada ere indarratzen eman pilotak, eta Oianak eramaterik gaztu izan, 8 eta 13, hortxe duzue Leirek airez egin duen azkenengo jokaldia, bidea libre zuen erdi alderako, baina azkenerako ezin izan dio pilota horri erantzun. Airez ere trebea da Leire, eta beraz baliabide horri ere gaurretekina ateratzeko aukera izatekotan atera nahi izango dio seguruenik, azken unean gorrien pilotarekin segi baino pilota aldaketa egitea iruditu zaie gauza hobea Eneritzi eta Leireri, eta eurek lehenago ateratako pilota horrekin jarraituko dute, lehengo askatu baitiote Uriari materiala dagoen saskian ze beste pilota dauden ikustera joan gabe. Beste tanto bat jokoan, lautik sartuko da Leire, eraman eta Ainoa bere tokitik atera, atzera ekarri beraz. Oraingoan bizkaitarraren aukera garbia izan daiteke bien tartera, Leirek jaso, eta baztertu oraingoan airez sar zitekeen, behar bada horixe pentsatuko zuen Eneritzek, txokoan utzi du Ainoak baina gaizki jota, berriz ere berari gainera Eneritzek, Ainoak airez sotamanoz ekarri, txokoan laburrago Eneritzek, hau ere gainean da, bole azkoitiarrak, txikitzera joan da, Ainoak jaso, eta orain berak aukera, gainera bota dio, eta biak deskoordinatuta geratu dira, Leire hasi da txokora abiatzen Eneritzek nahiko lan bazuen pilotak bera joetzezan, eta azkenean berriz ere abiatzen hasia zela,
ezker zangoarekin pausua eman eta gero aprastatu egin ote den, iruditu zait Leire Galeano, 14-8 eurek izan dituzte aukerak, baina azkenean tantoa aurkariek lortu dute 14-8 eta berriz ere gorrien lehengo pilota dator kantxara, tanto hau beraz, Ubizta Infantek eta Orbegozok ateratako material horrekin jokatuko dute pasadio Leirek pilota Ainoari eta Bizkaitarra badator sake ateratzera. Luze jarri du, Leirek eraman, sake bueltan aukerako hautzi dio, Ireki Sotamanoz Eneritzek eutxi, kantxaren erdian utzi du pilota eta Eneritzek bere burua lurrera bota batu ere eramaterik ez du izan, 15-8 hor azkenean kantxaren erdian egin duen jaba aurrekin nahastu ditu aurkariak eta azkenerako tantoa lortu du Ainoa Ruiz da Infantek, bejadaz egindako lehen aurreko lau moztuta lortu ditu, sakez eta airez beste bana ere egin du eta hausi izan da bejadaz lortu duen lehen da biziko tantoa. Sake ateratzea dator Bizkaitarra, abiatu da korrikaldian, eragin dio punta pilotari eta atera du sake hau ere ezkerrera bideratu nahian, Leirek ezkerret jaso, berak jokaldia gero txokoan eta Eneritzek jaso bai eta azkenerako hor beheko jarreran sartu da pilota horretan ireki nahian, pilota hori ireki nahian Ainoa eta azkenerako gehiegi erori zaio eta eskuan behar bezala sartzerik ere ez du izan. 9 eta 15 aurrera egin du erabakitasun handiarekin, hor beheko jarreran pilota zabaldu zezakela irudituko zitzaiolakoan edo, baina ez du behar bezala irekitzerik izan. Pilota erori baitzaio azken unean eskua sartu bezinik geratu denean. 9 eta 15 beraz, sakea berreskuratu dute Eneritzek eta Leirek eta atera du beste sake bat, hau laburragoa, Oianak jaso, Galean okatzera eta baita Oianak ere Leire sartuko da. Ezkerreatu nahian, behar bada ezkerpoareta handiegirek ere aurkitu gabe, berriz ere ezkerrera hau baztertuagoa izan da, Oianak ekarri, airat sartu da Eneritz, Zabalera, Sotamanoz zeutxi Ainoa Ruiz da Infantek, Zabalera berriz ere Galeanok, Zabalera Torbegozo pilotari eutxi dio, txokoan jokaldi gaiztoa eta indarrandian egina Eneritzek, Ainoa hasi da atzerantz etortzen, baina ezin izan dio pilotari beharko zukeen gisan eutxi hortxe duzue bere jokaldia, bitarditik zeharo gaiztotu zaio Ainoari eta beraz tantoa bikote urdinak lortu du 10 eta 15 eta pixkanaka ari zaizkie markagailuan gorriei hurbiltzen. Hiru eta hutseko partziala sartu diete tanto bata besteari erreskan pilaturik eta orain behar bada beste tantoren bat egin ezkero zalantzak ere sorraraz diezazkiekete arerioei, Ainoari eta Oianari alegia eta horrek etenaldia askatzera behartu ditzake. Akaso Ainoa eta Oiana aukera izango duen Eneritzek, jokaldi egiten hasi da. Beheko koltsoira joan zaio baina 16 eta 10, etzen aukera txartxarra, baina gorago behartzuen, hor aukera garbia zuela ikusi du, eta pilota txokotik Zabalera mugitzen hasi da, baina xapazpian geratu zaio. Eta berriz ere, lehengo pilota hartu dute gorriz ari direnek. Oraintxe pasadio pilota Leirek Ainoari, eta badator sake ateratzera Otxandioko Bizkaitarra. Erdikoa orain, gaina indarrandian aterea behar bada gainera etorriko zaio, ez da alakorik gertatu, baina Leirek ez du eramaterik izan 17 eta 10. Segitzeko esan dio Eneritzek Leireri, baiezko keinu egin dio atzelariak aurrelariari burua mugituta.
Eta hemen aurrera jarraitu behar dute, naiz eta markagailuan 7 tanto zatzetik izan. Ainhoa dator sake ateratzera, erdikoa jarri du, Galeanok eraman, eta orain Orbegozo sartuko da lehian bien tartera, Arrietak eutxi eta pilota luze jarri, are luzeago gero irutik lauter dira Ainhoak, Leirek jaso, berriz ere atzera etorri da, kantxaren erdira, baita Eneritzek ere, txokoan Ainhoak, Eneritzek toki berean utzi du, txokoan bertan Ainhoak berak Eneritzek ireki, berriz ere txokora gaizto Ainhoa Ruiz Infantek, Leire Galeanok eraman, Ainhoak atzera, eta Leirek eutxi. Airez ez da sartu, Ainhoa Oianak atzera, are atzerago eta altuera handiagoz diota Leirek, Zabaletik Eneritzek ekarri, berriz ere Zabalera, bertan da Leire, eskuin ezio du eta hau ere gainean izan da, txokoan utzi du Ainhoak, Eneritzek jaso eta zuzenean Zabala zaintzera joan da Leire, baina atzean pilota jarrita, aurkariak salduta izan zitzaketela ikusita, tanto lortu du atzeko kuadroetan Eneritz Arrietak, oso aurrera etorri da Oiana, bat eterdibira eta gero atzean zuloa zen libre eta bikain baliatu du Eneritz Arrieta Zoitierrak, 11 eta 17, behar bada kanpotik bozina hotxak ere entzungo dituzue, hemen Antzizar kiroldegi honek pilotalekuaz gain igerilekuak eta saskibaloi kantxak ere baditu, eta beraz saskibaloi partidak jokoan izango dira orain, eta handik etorriko dira bozina hotxak, 11 eta 17. Sake ateratzera etorri da Eneritz Arrieta Zoitierra. Berezat aukera, ezkerzearra pilota zabalduta, Ainhoak bueltatu berriz ere Zabalera, Ainhoak jaso, baina orain defentsan dihardute Uneoro. Txokoan barrena luze, Leire eri hanketara jokatu dio, baina ondo ekarri du Antzuolar gazteak, luze Orbegozok berak ere, gaizto doa ezkerparetara, gainean da. Ainhoak kantxaren erdira. Leirek luze, bere buru hori denbora eman nahian, eta gainera Ainhoaren arriskua legotu nahian, airez sartu da Arrieta, bien tarterako pilotari azkenean Arrietak erantzun dio, Zabalera Orbegozok, ongi eutxi dio pilota horri Leire Galeanok. Zabalean berriz ere, baina baita kanpora ere horrek altuera txikiagoa eta zehaztasun handiagoa eskatzen zuen, eta ez ditu ez baldintza bat ez bestea hartu, behar bat altuera ere ez handia izan, baina kanpoan izan da, 12 eta 17, eta beste pilota baten bila jo dute Eneritzek eta Leirek. Zalantza egiten ari dira, zein atera erabakitzen, baina azkenean euren lehengo atera dute, Euriak ez baitu inolako keinurik egin. Amabi eta 17, 13 egiteko oraintxe izango dute aukera Eneritzek eta Leirek, erdi-erdiko sakea gainera etorri zaio Janari, eta ez da gainean izango 13 eta 17 beraz. Eta pixkanaka ari horbiltzen, ez dira inoiz izan aurkarien gandik, gorrien gandik oso aparte, baina zulotxoa zabaldu dietenean akaso beldurtuko ziren Eneritz eta Leire, partida azkar hautsiko zelako beldurrez, baina hartu diete orain berriz ere sakearekin batera diferentzia murrizteko aukera hartu dute, eta ari dira zuloa zabaltzen 3 tanto bat jarri zaizkia, oraingoan sake gaiztoa jarri du ezkerparetaren ingurura Eneritzek berak, eta Oianak ezin izan dio. Erantzun onik eman, 14 eta 17. Partida amaiera estua espero dugu. Eta are gehiago hurbilduz gero, lehen ez dute etenaldirik eskatzerik
hautatu Ainoak eta Oianak, baina orain gehiago hurbiltzekotan behar bada aulkiaren ingurura ere joko dute partida geratu asmoz. Azkenengo sake honetan behar bada sumatuta Oiana konfiantza galtzen ari zela edo Ainoa sartu zaio atzelariari laguntzera. Eta gero ezkarparetan pilota sartu duen Eritzek eta alaxe lortu dute tantoa, 15 eta 17. Oiana aulkira dator, baina partida eteteko asmori gabe antza denez, pasadio Ainoak pilota Oiana Orbegoz hori eta baita Oianak sake ateratzera etorriko den Eneritz Arrietari ere. Atera du sakea, pilotari pumpa eragin eta gero Eneritzek, txosta jo du, baina kantxaren nortitik ongi jaso du Oianak, aurreko biak ez bezala, gero pilota bebetik ireki du Ainoak, Eneritzek kontrakantxatik jaso, zabalera, Sotamanoz kolpea jo bai, baina eusterik ez, zeraman abiadura zela medio, Leire Galeanok, 18 eta 15, hor indar handiarekin eta gainera gorputzaren gainaldera bideratu dio Ainoak Leireri, eta hor Sotamanoz zelan edo alan tira dio kolpea, baina ez du ezer egiterik izan Antzuolako atzelariak, 18 eta 15, pilota aldatu dutela iruditzen zait. Orain sakearekin badakigu beti dela arriskutsu Ainoa eta behar bada ondoko tanto guztiak saketik amaitu nahi izango ditu. Bikotearen onerako noski sake gaiztoa, erantzunik izan ez duena, 19 eta 15 sakez egindako. Hirugarren tantoa izan da Ainoaren hause. Aurreko partida batzuk atzokoa esate baterako amaieraldean Ainoaren sakeek bat puskatu zuten. Otxandion bikote honek Aranburu Ruiz de Larramendi Mujika bikoaren aurka jokatu zuen hartan ere min handi egin zuen Ainoak berak, gainera pilotaleku hori hau eta beste pilotaleku noble batzuk baino askoz ere biziagoa da. Gaur ez da pilotaleku hau behar bada saketik min handia egitekoa ere, baina ari da. Aukera hori eixek baliatzen Ainoa Ruiz de Infante, hau gainera atera dio Eneritzi, aurrelaria sartu da, zelariari zama arindu nahirik, baina ezin izan dio sakeari erantzun, 20 eta 15. Laugarrena lortu du sakez Ainoak eta garaipena bi tantora dute Ainoak eta Oianak eta euren egin beharreko lehendabiziko kontua, bete beharreko lehendabiziko baldintza beteko lukete, 22 egin ezkero, euren garaipena lortu eta gero bigarren partidaren emaitzaren menturan geratu, behar bada kalkuluak atera beharra ere izango dugu, Maik eta Amaiak irabazizkero eta Leirek eta Naroagirrek liderrak azpiratuzkero berriz. Partida irabazizkero, Ainoa eta Oiana igoko litzateke lidertzara azken egunean, eta hori ere marka da gero. 9 astez segidan Mairi eta Amaiari egokitu zaie lidertza, eta azken astean galtzeak ez dut uste. Grazia handiegirik egingo dionik Barroka Larrastia bikoteari, halakoak gerta daitezke kirolean, eta behar bada gaur gertatuko da, batek daki. Azken tantoa izan daiteken aiokoan, hor jokaldi bati beste batekin erantzun nahi izan dio Eneritzek, txaparra batu du baina Eneritzen azkenengo mozketak 22 eta 15 amaitu da gaurko lehen partida, hortxe duzu jokaldi Eneritzen azkenengo jokaldia alegina errepikatuta amaitu dute Eneritzek eta Leire Galeanok ligaxka. Ez dute aurrerako aukerarik, beraz txapelketa amaitu dute Azkoitiarrak eta Antzuolarrak eta orain lidertzaren zain egon behar Ainoak eta Oianak, baina gaurko garaipenarekin esango nuke lasaitasuna eta beren buruarekiko konfiantza hartuko zutela datorren asteko finalerdi horretara begira. Oraindik ez dakigu non jokatu beharko duten eta noren aurka diren ere ondorengo bigarren partida bukatu arte ez dugu jakiterik izango.
baina nola nahi ere den bikote gogorra izango dute aurrean, eta partida gogorra izango da, edozein pilotarien aurka jardun behar badute ere. Estatistikak errepasatuko ditugu azkar-azkar. Hauexek egin ditu Ainhoa Ruiz da Infantek, moztuta lausak ez ere beste egin beste, bien tartera dejada zatzera eta airez beste bana ere bai, guztira beraz 12 eta 4 pilota galdu ditu, Oianak ez du egindakorik izan atzean lan handia egin du, eta pilota zail askori erantzun dio, alere pilota bakarra galdu du, Eneritzek tantotxo batzuk ere lortu ditu, atzean 3 eta bana moztuta airez dejadaz eta sake arietekin aterata, Orotara 7, 5 pilota galdu ditu eta Leirek 2 egin ditu, bata zorteak zertxo bait lagunduta eta bestea airez eta 3 pilota galdu ditu, tartean eraman beharreko Ainhoaren sake bat ezker eskuaren egoeraren gatik behar da. Eraman gabe utzia 28 minutu eta 6 segundoan gertatu da guztia, eta azkenerako garaipena gaur arte eta oraingoz sailkapenaren 2. postuan daudenek lortu dute. Ainhoa Ruiz da Infantek eta Oiana Orbegozo talegia atera dira berotzera 2. partidako pilotariak, eta geu 2. partida honetan bete-betean sartu aurretik, lehen partidako pilotariek zer dioten entzutera joango gara, elkarrizketetarako seta atondu digute geure lankideek, mikrofonoa ere hartu dute Ainhoak eta Oianak, eta beraz goazen bertara garaien eta galtzaien hitzak entzun behar ditugu eta. Hemen ditugu bi irabazleak, neskak, gaur puntua behartzen duten lidertzara igotzeko, eta gainera ondo jokatu duzue. Bai, partiduek pisatzen daurie, atzoko partiduek gogorra izen zen, da usteot igerri dela, baina gure helburue irabaztea zen, alik eta ondoen jokatuta, hutsegite batzuk egon dire, baina irabazita, helburue lortuta. Partidaren hasieran behar bat atzoko nekearen gatik nagixiago hasi zarete, baina gero partidan sartu zaretenean hartu duzue aldea, partidaren 2. erdiaren hasieran hurbildu zaizkizue, baina gero berriz ere alde hartu duzue, eta partidaren bukaeran zure sakek hautsi dute. Bai, uste otor erdialdean aprisaka edo ibili nazela, eta orden bautxegiteak etorri dire gure aldetik, gero eurik bebai batantoak indosku eta gerturatu jakuz, baina behin ja sake hartuta, alegin duna salik eta ondoen ataratzen, eta 22 joan gara. Badakigu Eneritzen aurka jokatzea ez dela eroso, aurrean jokaldi asko egin baititu gaur ere saiatu da, eta zuk ere askotan jokaldi bati beste batekin erantzun diozu, horreko kuadroetan tikitaka bizian ibili zarete biak. Bai, Eneritzekin azkenien aurrean jokatzea beti da kriston aukera, aurrean guztetan baiatzu jokatzea ez, eta berak igual gaur sorte txarrago aukin dau, baina bestela tanto politeki bilidea eta horretan gustu ere sentidonaz. Eta Oiana, atzean zeuk Leire galean oren bizkarra ikusi behar izan duzu batzuetan, baina pilota askori eutsi diezu, eta arrotzeko aukera izan duzunean ere luze ibili duzu pilota. Saia behin ez, nahi enio jotzen, baina zan hoxe partidu eustia bizke behintzat, eta gero aurrien hauek aukera zuenen bai batak da beste bizi hili due. Baina, nik uste hor tante ontzea harretzola emesteko aldeiken bikoten artien, aldia ondana saketik mina hondi jendula eta aukera gehiago dutela. Bi baldintza bete behar ziren liderzara igotzeko, lehen da bizi puntua behartzen duten, lortu duzue, orain Leireren eta Naroaren garaipenaren zain egon beharko duzue, baina aurkari izaten duzuen bikotea dena dela ere, partida zaila izango da. Bai, egozein dalare lau bikoten artean nik uste oso irikila izango dela bi semifinalak, eta hau bilen artin, honena iraztezala gaur, da egozein dalare gustu hartuko ditu. Nire partetik azkena, datorren astean finalerdiak, Donostian eta Miarritzen, ez dakigun onariko zareten, ze pilota leku nahiago? Ez dakit, Biarritzeko oso poloia egia esan, frontoi lehen urtean prago enon,
etzan nahi bezala eta, bueno, aurten irabaztiekin antxe tokatze balde guztua jongo Eta da. behar badan, jokatuz gero, Ainhoa zure saketarako ere mesedegarria izan daiteke oso pilotaleko bizia baita. Bai, ez dakit zein da ambizio haua, pasan urtean edo Kaixabanken udaran atanon ibili ginenean be gustura ibili nintzen, biek pozik hartuko dudaz. Edarki ba, ikusiko dugu non jokatzen duzuen eta zeinen aurka egokitzen zaizuen. Eskerrik asko neskak eta final berdin arte. Eskerrik asko. Hau esek irabazleen hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Saiatu zarete gogotik neskak, erdialdean zertxo baita estutu dituzue, baina gero bukaeran ez da posible izan Ainhoaren sakek eraman dute partida euren aldera. Bai, partidua gogorra izen da. Egiz esan hortxe ibiliga momentu baten, eta gero penia sakekin min asko indoz, eta hori hor pixkate nik uste hor jurakola partidua. Sakekin gainera aurreikus ezina zen, batzuetan zabalera jotzen zuelako, bestetan erdira, beste batzuetan ere zure ezkerra bilatzera joan da ezkerparetaren bitartez, eta beraz horrek ere lana eragiten dizue, ez dakizuelako nora sakatuko dizueten. Bai, hortan asmau dau. Lan handixo eki hori jakiten noa botako zean, da egiz esan hori asmau dau, eta ni behintzat ezin sake bastante fallau ditut, eta ezin izaute horre jaso. Eta atzean eutxi diozu, askotan oianari eta batzuetan arrotu duzu pilota, eskuak lagundu dizu horretan. Bai, saiatu naiz aberratzeteko eskua zela neukan, baina egiz esan nahiko guztua hasi naiz, eta ez tost molestia hondik ez dut mina hondik euki, eta bueno, saiatu naiz hori pixkate atzeatzen, pixkat arrimatzen, eta bueno, nik uste batzutan asma dutela, niritzeko herrian inditzu tanton batzuk, eta hortan alde hortatik behintzat guztua. Eta neritz badakigu arriskutsua zarela aurreko kuadroetan, Ainhoak ere badaki min handia egiten, eta tikitaka bizia izan duzue partida guztian zehar biek. Hai, danak hori izate, baina danak min gexo neuri jezi nik besti baino. Ainhoak oso bizibili peloti aurrin, oianak zezanik ez. Leire kiston pelota txarra jaso itxi horratzin, eta bueno, disfrutau dugu, aldeuna. Eta hoxe, zorion nahi, hau eta Puntu bakarra lortu duzue txapelketan, baina bigote gisa ondo funtzionatu duzue, eta txapelketa puntuei begira ez bada izan onena, bestela sentsazio honekin amaitu duzue eta lan ona egin duzue txapelketa guztian zehar. bai, ni txapelketa leirein asko disfrutaiat, txapelketako horra izan da. Bai, nik uste dute biso guztua ibili gala, ni bentzete nire partetik oso guztua ibili naizen eritzekin, eta txapelketa politxain duela uste dut. Zure eskuak baldintzatu du behar bada bikotearen egoera, baina ere ondo funtzionatu duzu eta txapelketa ona egin da harro joango zarete, pentsatzen dut bukatutakoan. Bai, naiz eta eskuko min horiek asko lagundu dozt, saiatu da bai atzetek eta bai horretik asko laguntzen, eta oso eskertuta. Eta orain eskua errekuperatzera. Deskantsua tokatzen zaizu eta berriz ere ondo duzunean, bueltatuko zara kantxetara. Bai, ontxe pixkat eskua rekuperatzen saiatuko naiz, pixkat gehiago entrenauko eta aber horrengo txapelketara begira eskua mejoratzen den. Edarki ban, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Hau esek galtzaien hitzak, gaur ez dute irabazterik izan, baina elkarri emandako besarkadak eta keinu pozgarri horrek dena ezagundu, puntu bakarra hortu dute, baina txapelketa ona jokatu dute. Eta harro behar dute egon egindako lanaz, behar bada hotzean orain pentsatzen jartzea lantzaia dateke, baina nik uste sumatuko dutela partida hau bukatu ostean txapelketan egin duten lanaren balorazio positiboa eta lortu behar dute. Eta bada, gero Leireren ezkerresku hori ondo errekuperatzen den eta laster den behar bezala erabat errekuperatuta eta ondo jokatzeko moduan. Bigarren partidan sartuko gara jarraian, hemen gauza bi pasa daitezke, sailkapenari begiratuta, Leirek eta Naroak irabazizkero lider aldaketa izango genuke, eta Maik eta Maiak lortuzkero euren puntua. Matematikak egin beharko genituzke, lidertzan aberaxaren arabera zein den jakingo genuke eta. Leirek eta Naroak, Koskozek eta Agirrek gorriz jokatuko dute, urdinez egingo diete aurre Barrokalek eta Arrastiak, berehala gara, bigarren partidarekin behasaindik.
Hemen gara bueltan pilotazaleok Beasaingo Antzizar kiroldegitik. Hastear da gaurko bigarren partida, badoaz lau pilotariak Jon Uria epailea lagundutela kantxaren erdira. Jendaurreko aurkezpen egitera, gorriz Leire Oskozek eta Naro Agirrek jokatuko dute, urdinez Maili Barrokalek eta Maili Arrastiak egingo diete aurre. Eskua ematen ari zaie lau pilotariei. Epailea txapagora jaurti du orain, kolore gorri agertu du, Maili eta Amaia badoaz atzerantz sakerako prestatzera, hartu dute euren gustoko pilota bat ere zalantzarik egin gabe Oskozek eta Naro Agirrek, eta beraz Leire Oskoz izango da bigarren partida honi hasiera emango dion pilotaria. Amaia Arrastiaren eskuetan da pilota. Pasa dio Leireri eta Lanztarra sakerako prest denean emango zaio gaurko bigarren partida honi hasiera eragin dio punta pilotari eta hasi da gaurko bigarrena. Amaia Arrastiak jaso, airet sartu da Leire, Mailik eraman, Agirrek bildu eta gero Arrastiak atzera. Oskozek bien tartera gaizto doa, Mailik irutartitik makurtuta jaso. Gero bolea Leirek eta Amaiak pilotara iristeko denborarik ez du izan, bat eta huts. Oskoz eta Agirre aurretik. Agirrez bizi-bizi sartu da. Leire Oskoz eta azken erako aurkariei oso zail jarri die pilota. Adator bere bigarren sake ateratzera. Lantzeko pilotaria. Atera du erdi-erdikoa luze-luze jarri duena Amaiak jaso. Agirrek atzera eta ezkerrera. Arellano Arrak eutxi. Bien tartera Leirek, Barrok aldatorratzera gairutik ongi jaso eta atzeratu, eta baita Agirrek ere. Arrastiak eraman, Oskozek moztu, Barrokalek eutxi eta atzeratu, Leirek sartzeko pilotarik eduki etzezan, bien tartera bildu Naroak, Arrastiak eutxi eta pilota zabalera ekarri, bien tartera berriz ere Agirrek, Barrokal jaisten hasi da, baina txapara joan zaio. Bi eta huts. Mailik galdu duen lehendabiziko pilota eta gaur badakigu bibikote hauek seguru dutela finalardietarako txartela, baina biak alabiak maila ona ematera joango dira eta bada ezpada aurkarien egoera eta partida mota zein izaten den gertutik zainduko dute. Gaur Leirek eta Naroak irabazizkero partida hause bera. Gaur Leirek eta Naroak irabazizkero Ainoaren eta Oianaren kontra lukete, eta Mailik eta Amaiak garaipena lortuko balute. Berriz aberatsari begiratu beharko genioke, beraz hemen dena zabal-zabalik da. Azkenengo partida arte, 31. partida arte, eta hau ere bada azpimarragarria gizonezkoen txapelketan kazetariek eta pilotan aditu direnek esaten dute emozioa izaten dela, eta finalerdietako ligaxkaren azken jardunaldian gaur arratsaldera arte ez dugu jakingo ze bikote izango den aurrerako, eta hemen ere ez, beraz bi txapelketak alde horretatik parekatuta ditugu. Azken pilotak adau goiko txapara joan zaio gehiegi harrotu baitu Naro Agirreri, beraz lehen tantoa lortu dute Barrokalek eta Arrastiak, eta segituan joan da Maili Jon Uria epailearen saskira beste pilota bat ateratzera. Oraintxe pasadio Naroak Mailiri eta badator Bergararra sake ateratzera, badakigu oso sakatzaile fina dela eta azpitik gara zer nolako sake atera duen, etorri da aurrera Naroa, baina ez din izan dio sakeari eutxi. Bina beraz, markagailuan hortxe duzu errepikatuta Mailiren azkenengo sakea.
Zitala izan da, zinez zitala ere. Sakez egin duen, lehen da bizikoa. Eta egindakoetan ere hause du lehen, aurrez bat galdu du. Eta hause egin du, partidaren hasieran, sake hau luzeago, baina hau ere ezkerrera bildua, Naroak eutxi. Baina Maiek aukera du, zabalean jokaldia luze, pilota luze jarrita. Eta baita tantoa ere, 3 eta 2 indar handian eta abiadura biziz darabil pilota. Eta hasieratik. Nola sake bietan, ala sakearen osteko pilotak da honetan. Ala 6 ditu pilotak, eta azkenerako indar handia eta abiadura erabilita lortu ditu. Nola tanto bata, ala bestea. Nola bigarrena, ala hirugarrena. Hau ere jaso, txokoan berriz ere, Naroak eutxi. Eta orain, Agirre sartuko da, luze. Arrastiak eutxi. Osko zentzako aukera garbia, luze atzera. Leirek berak ere, baita Amaiak ere. Agirrek luze. Eta ezkerrera. Leireri baztertu zaio, baina ongi jaso du. Txokoan barrena luze, Leire Oskozek. Barrokalek eraman, zabalera Naro Agirrek, horretan ere min egiten ondo daki Naroak, ezkerrera Oskozek, Arrastiak jaso. Oraingoan jaitsi, Barrokalek eraman. Eta Agirrek berriz ere ezkerra aurkitu guran. Orain ere luze. Arrastiak bezalatxu. Bien tartera Agirrek. Arrastiak eraman. Oskozentza daukera garbia dau. Moztu. Eta hor erdibidean geratu da. Amaia azken unean zalantza egin du abiatuko, ez abiatuko. Maili ere gertu zen, baina azkenerako berak jo du. Eta ez din izan dio pilotak horri behar bezalako kolperik tira. 3 beraz. Marka gaiuan. Este sake bat atera du Leire Oskozek, Arrastiak eutxi. Agirrek atzera luze. Arrastiak eraman. Eta Naroak pilota jaitsi, gantxaren ardialdera atera zaio Barrokalek eraman. Eta Agirrek atzeratu, atzeraka dator Maili. Berak jo du azkenean eta pilota jaitsi. Oskozek karri eta berriz ere ezkerrerantz sartu nahian dabil 1 euro bezala, beti bezala edo gehienetan bezala Maili. Orain ere hanketara ezker paretarik aurkitu ezpadu ere gaizto jarri dio Naroari. Egin tartera luze Leire Oskozek, Amaiak eskatu eta edartu atzeratu. Barrokal sartuko da, luze atzera, 3 terditik. Agirrek eutxi. Arrastiak zabaleratu, Naroa dator inguru honetara. Tartera gaizto, Mailik ere zabalera, oraingoan Leirek lagunduko dio atzelariari bildu eta gaizto jarri. Eraman eta pilota atzeratu, Maili Barrokalek eta baita Naroa Agirrek ere. Zabalera Arrastiak oiuz agindu dio, Naroak Leireri berari zegokiola pilota hartara sartzea. Barrokalentzat aukera, luze txokoan barren eta ezkerrera. Naroak ekarri, berriz ere aukera garbia Barrokalentzat, bien tartera gaizto. Txoste egin dio pilotak Naroari, baina ongi jaso du. Eta gero atzera eta zertxo bait zabalera. Amaia Arrastiak Leirek eutxi, bien tartera gaizto Mailik, eraman Naroa Agirrek. Berriz ere toki berera Bergararrak, antzekoak eutxi dio orain, azkenengo pilotaka da horri. Ezkerrean sartu du eta gero gora joan zaio Amaia Arrastiari jotako pilotaka da. 4 eta 3, Oskoz eta Agirre aurretik.
Leire dator, sake ateratzera. Atera du, erdi-erdikoa, ezkerrera gainera. Arrastiak eutxi, aire sartu da Leire, Zabaletik bildu. Maili Barrokalek eta gero atzera gerri-gerrian jotan Aroa Agirrek, Sotamano zeutxi. Amaiak, eta gero are luzeago, eta indar bizian Aroak, luze, Amaia. Arrastiak berak ere. Gaizko doa, baina hau ere gainean paratu du. Oskozek gibelera, eta Arrastiak jaso. Kantxaren erdialdea bizi Oskozek, ezkerrera Barrokalek. Unpagoran Aroak zabaleratu, airez sartu da Oskoz. Eta gero atzera Arrastiak. Zabalera airez Agirrek, gero txokoan Gaizto Mailik. Leirek eraman. Eta Amaiak atzeratu eta jokoa apurka Zabaleran zeramaten hasi da. Aroak eraman eta gero bien tartera. Indarrandiz eta txokoa probesturik. Mailik, oraingoan atzera, hau ere Zabalerantza doa. Agirrek jaso, berriz ere toki berera. Hau aurrekoa baino are Zabalerago. Mailik moztu, Leirek jaso. Urdinak babiltza €1 erasoan eta gorriak defentsan. Hau ere jarri dute gainean eta gero defentsa egitearen eginez lortu dute tantoa. Oskozek eta Agirrek €1 pilotaka da guztietan behartu dituzte. Gogotik behartu ere Barrokalek eta Arrastiak, baina azkenerako aurkitu dute halako batean euren akatsa. Maili pilota bajatzera joandakoan txapazpiraino jaitsi baitu. Mailik bajatzera joandako batean txapazpiraino jaitsi baitu. 5 eta 3 markagailuan. Eta berriz ere sake alde Leire Oskozek. Ezkerrean sartu du sakea, gaizto da, baina Amaiak ekarri du. Gero atzera, Maili sartuko da, atzelariari laguntzearen, bien tartera. Oskozek luze. Eta Barrokalek, bien tartera jaitsi. Olako eta horixe egin ohi du, atzerantz etorri. Kolpea azken unera arte prestatu. Eta bada ezkutuan laga. Eta gero Gaizto, pilotaka da Gaizto. Jarri eta gero are erroago. Jodu Amaia Arrastiak hor gorputz eta harima zuen indar guztiarekin jotzera joan da. Eta goiko txapara joan zaio. Arrak galdu duen, bigarren pilota izan da hori. 6 eta 3 markagailuan. Gorrienaz, urdinen biakatzen ondorioz erabaki dira azkenengo bi tantoak. Eta behar bada zalantzak ere piztuko dizkiete. Akats hauek Mailiri eta Amaiari datorren astean bibikote hauek jokatu beharko dute. Eta Oskozek eta Agirrek irabazizkero itxkin egingo liekete finalera arte. Eta Mailik eta Amaia gaienduko balitzaizkie ere gerta liteke. Partida hautxe bera finalardietan errepikatu beharrik ez izatea, baina tanto aldeak, kaberaxak erabakiko luke hori. Pilota zabaltzen hasi da Leire Oskoz, baina txapazpira joan zaio. Hor doido iritsi da Amaiaren pilotaka da frontisera eta gero zabaltzen hasi den hartan. Bera, ireki du gora beharrean lantzeko aurrelariak. Lau eta 6 eta utzi izan da Leire Oskozek galdu duen lehen pilota. Barrokal dator, sake ateratzera. Atera du eta Gaizto jarri. Aroak kolpea tira eta nola edo ala jaso. Berriz ere atzera Barrokalek. Honi ere eutsi dio Aroak. Eta baztertu gainera, Amaiak txokoan barrena luze utzi, eta are luzeago gero, gerria sartuta Aroa Agirrek. Oskozek aukera atzera, Arrastia sartuko da aurrera torri da, pauso pare bat,
Bien tartera Agirrek, atzeraka dator Maili, ezkerrera bildu, eta gero Oskozek atzera. Oskoz ez tari behar bada, Maili eta Amaia bezain zabalera jotzen, baina haiek ere behar bada euren leku erosotik, kantxaren erdialde, txokotik erdialderako tarte hartatik atera nahiko dute Amaia, eta nekatu eta bide batez ibilarazti nahiko dute batetik bestera, kantxan zehar txokotik zabalera eta berriz ere zabaletik txokorantz. Baina ez dirari horretan behar bada bete-betean asmatzen, Maili eta Amaia bezala. Bosgarrena Barrokalek eta Arrastiak lortu dute eta bat orsaki ateratzera Bergarako aurrelaria. Erdi-erdikoa baina gaizto. Naro Agirrek jaso. Oskoz dator atzeraka eta honek ere jaitsi nahi izan du intarrandirik gabe, baina Barrokalek atzera kostoterditik eraman Naro Agirrek, zabalera Mailik, Agirez erantzun dio pilotaka da horri Leirek eta gero atzera Agirez jaso. Naro Agirrek txokoan jokaldia Barrokalek, Oskozek eutxi eta txokoan bertan luzexiago utzi. Arrastiak atzeratu eta are luzeago jarri eta hortaz baita are atzerago ere. Naro Agirrek herriz ere pilota luzatzeko aukera izango du, hori egin du hiru terditik toki berera. Leirek ez Amaiak eraman, Leirek orain txokoan barrena luza jarri eta Barrokalek atzera. Ezkerrean sartu Barrokalek eraman, Barrokalek ez, Agirrek eraman. Barrokalek orain jo du, gaizto du ezkerpaletan barrena indar handian eta halako abiadurarekin, berriz ere jaitsi, Naroak ekarri, nahiko alanekin badabil, hor jota batari zein besteari erantzun beharrean eta gero zabalera jo du, Leire atera da txokotik zabalera azkar asko, baina boleaz ezin izan dio pilota horri beharko zuken legez erantzun. Errepikapenak erakutsi dugun moduan. Seina beraz markagailuan, azkenean nahastu dituzte aurkariak urdinek eta lortu dute euren helburua, lehendabizi Naroa behartu du Mailik atzera jo eta jo ibili denean, eta gero Leire atera du zabalera eta jaso eztinik geratu denez pilota. Tantoa lortu dute Barrokalek eta Arrastiak, sake eure gaizto doa. Naroak eraman, baina jokaldirako aukera ez dio kendu, bien tartera Mailik. Hau ere indartxu zijoan. Zeineri Leire Oskozek Agirez ezin izan dion beharko zuken legez erantzun. 7-6. Partidan lehendabiziko aldiz jarri dira aurretik Barrokal eta Arrastia. Orain arte bi eta utzi izan dira aurretik Oskoz eta Agirre, 3 eta 2 ere bai, 3 izan dira gero, 4 eta 3 eta 4 eta 3kotik 6 eta 3 arte joan dira. 4 eta 6 eta 5 eta 6 ere izan dituzte gertuago, seina berdin dute eta oraintxe jarri dira lehendabizikoz markagailuan aurretik Barrokal eta Arrastia. Beste tanto bat jokoan da, luze atzera Arrastiak eta baita Naroak ere. Borrontik sardikoa Amaiak, Naroak eskatu dio Leireri eta berak ezkerreratu du gainera. Amaiarena ez da iritsik hor, Naroaren medituz baztertua izan baita azkenengo pilota. 7 beraz, eta beste pilota baten biladoaz Saskira. Oskoz eta Agirre, ez dakit gurea esan dion Leire Oskozek Uriari, edo orain arte kantxaratu gabea zen beste baten aldeko apustua egingo zuen bikoteak, epaileak duen Saskian. Atera du sakea Leire Oskozek. Amaiak jaso. Naroak jaitsi eta gaizto doa zirriza. Barrokalek eutxi dio eta berriz ere badator aurrera. Amaiari lagundu nahian, baina Oskozek badaki arriskua baduela Barrokalek berak izan bezala, eta azkenean nik uste aurrelariak
Txagu eta Katua bailiran elkarri iskin egin nahian ibiliko direla partida guztian zehar. Zabalera Barrokalek, oskoz behartu du, Sotamano sartu da eta azkenerako pilota ezkerrean ere sartu du. Eta gero luze hastein du Naro Agirrek. Arrastiak ezin eutxi, hor pilota baztartuta. Aurrez ere min egin dio. Agirrek arrastiari eta orain are atzerago, baina lehen bezain baztertuta jarri ostean, lortu dute gorriek euren 8. tantoa. 8 eta 7 markagailuan eta berriz ere gorriek atera pilota kantxera. Orain ere aipatuko dugu, inor duela gutxi edo oraintxe sartu bada erretransmisiora jakin, Antzizar kiroldegian gaudela eta honek pilotaleku honetaz landa badituela, saskibaloian eta igerileku eta igerian aritzeko guneak eta saskibaloi partidak honekin berarekin jokoan dira, beraz horko bozina hotxak eta epaileen txistu hotxak eta kanpotik datoz ez dira pilotalekuari dagozkionak. Kanpora joan zaio jokaldi alegin hori Naro Agirrari ondo egin du, baina kasu honetan kanpoan izan da. Pilotaka da horren botea 8 berdin markagailuan eta berriz ere Maieren eta Maieren gustuko pilota dator kantxara. Oraintxe pasa dio pilota Agirrek Barrokali eta badator sakera Bergarako aurrelaria. Erdi-erdikoa baina gaizto. Naroak eraman. Barrokalek txokoan barrena luze, Naroak eutxi. Haiek aukera izango du, atzera luze. Eta baita Naroak berak ere. Horre inorgaztu atzean geratu nahi. Indartxu darabiltze pilota. Ala ibili nahiko dute partida guztian zehar ere, indarrek lagundu behar horretarako baina. Atzera Barrokalek, Agirrek eutxi. Beste zartzako luze. Eta garratz bat arrastiak, honi ere ondo erantzun dio Agirrek. Eta berriz ere, aurrean Leire oskozen gainean ez duela ezer jakin nahi. Nik uste garbi dagoela. Atzean Naroa ari baitira zamatu denbora guztian zehar, oraingoan Zabalean jokaldia, Leire behartu nahian, lortu dute azkenerako urdinak euren xedea. 9 eta 8 atzean lehendabizi Naroa lanez kargatu eta gero Zabalean jokaldia Maiek amaitu du. Dejaba polit baten bitartez. 9 eta 8. Aurretik dira berriz ere, Barrokal eta Arrastia markagailuan. Agiren izango da ondorengo sakea. Aizto jarri du, Leirek jaso. Eta pixua bazera manez nahiko egin du. Pilota jotze utxarekin oskozek, ero gaiztotu. Arrastiak eraman eta are gehiago luzatu. Anintzera pasaguran Naro Agirrek. Oskozek aukera izan dezake hemen. Zabalera jau du, Maia zeraka dator. Jaso eta gainera pilota luzatu, are gehiago baina Naro Agirrek eta baita lauterditik 3 eta 3 laurden ingurura. Arrastiak ere Amaiak luze eta Naroak bien tartera. Maili sartuko da jokoan. Luze txokoan barrena. Agirrek jaso. Herriz ere pilota jaitsi. Agirrek eraman. Eta Barrokalek atzera. Kantxerdian barrena aurrera eta atzera dabil. Tartek aurrera egiten, beste batzuetan atzeraka etorri beharrean Naroa. Pilota gaizto moztu Maiek. Naroak eraman. Maiek kantxaren erdialdera. Eta partida guztian zehar errepikatzen ari den dinamika. Ari gara ikusten tanto honetan ere. Oskoz behartuta. Urdinak erasoko lanetan ari direnean. Eta Naroa Agirre pilota batari bestearen ostean erantzun beharrean. Eta kantxan guztian zehar. Orain aurrera eta orain atzera mugitzen da bilela. Leire sartu da. Maiek atzera.
Bien tartera Naroak ez dute orain arte tantoaren hasierakoa bezalako agintzera pasatzeko aukera garbirik ukan. Oraintxe izan dezakete, Bipar eta Leire, baina Txapara joan da, hor erabentzun dugu Txaparen hotxa, baina apur bat entzutea aski da. Tantoak zer norako bide hartuko duen jakiteko. 10-8, Urdinek lortu dute tantoa egitea. Atera du Maiek, ondorengo sakea gaizto doa. Eraman Naroa Agirrek. Orain Zabalera eta bera joango dela aipatu dio Oskozek Agirreri. Gainera etorri zaio Amaiari, baina onki atzeratu du. Agirrek jaso. Eta gero Arrastiak Zabaleratu. Begirek eutxi eta badator berriz ere aurrealdea zaintzera. Barrokalek atzera. Agirrek eutxi. Maiek ireki, altubera handiarekin. Ona dator Naroa, eta pilotari ongi erantzun dio. Agirrek eraman. Barrokalde bien tartera gaizto jarri, atzera dator Naroa, eta hau ere gainean ipintzea lortu du. Atzera Arrastiak ongi erantzun dio. Naroa Agirrek, Barrokalek luze, eta atze aldera, hoi bezala. Partida guztian zehar hautsi izaten baita, hautsi izaten ari baita. Errepikatzen den dinamika. Oskozi aukera kendu. Sartu behar duenean behartuta sarta dinal egin du eta Naroari lana jarri eta jarri. Maiek moztuta amaitu du tantoa, Urdinak 11garrena egitean heldu dira beraz. Lanerdietara, 26 minutu eta laurdenean, eta korriak atxeden setera etorri dira, etenaldia eskatu asmotan, Naroa Agirrek erak eskatu dio Jon Uriari etenaldia, eta ez tarritzekoa geratu nahi izatea, atzean bera liderako lanik handienarekin, gainera azken tantu hauetan Mairena eta Amaiaren ari da izaten jokoaren ekimena tantoen zatirik luze eta handienetan, eta horrek ez die aukera handirik ematen erasoan hasi nahi izango badute ere Leire Oskozi eta Naroa Agirreri. Baina nik uste Naroa lana egin behar izango duen jakitun izango zela ona behasainera etorri den garairako. Azkenengo tragoa eman dio Urbozilari Maiek, eta badator sake ateratzera. Zakit Zapatazola ere ez dute dituen busti hemen, ez dutasun handirik, gaur gaudean behar bada Euskal Herri gehienean bezala hemen ere egingo zuen euria, baina pilotalekua jokorako baldintza onenetan dago, eta ez dugu atzokoa bezalako labainkortasunean, naiz eta atzokoa alderdi horri dagokionez ere noblexea zen, azkarra izan arren, baina ez dakit hortuzarra egingo zuen ura edatearekin batera Maiek, behar bada Zapatazolak usti esan bezala. Beste tanto bat jokoan da, Maiek atzera, hor biak elkar ondo ulertu ezinik geratu dira, Leirek jodu azkenean, eta pilota baztertu dio Mairi, Zabalera Naroak, Amaiak eutxi, eta gaizto jarri hor doi iritsi baita, zorte pixka batek lagundu dio, zorteak pixka bat lagundu dio hor bikote Urdinari, zail eraman gaitz jarri gorriei, eta azkenerako hausaz tanto lortu du Amaia Arrastiak, 12-8 beraz markagailuan. Mairen eskuetan da sakea, abiatu da sake ateratzera, atera du beste sake gaizto bat, ardiratu da eta azkenean ongi eraman du Naroak, jaitsi, Maiek jaitsi, Oskozek eraman,
Arrastiak luze jarri. Eta edo bien tartera, baina ezkerrera bildu nahirik. Naroak Amaiak jaso, eta hor berriz ere ez dakit bote eskasa egin ote dion. Ez ote dion egin hau esan da pilotak Leire Oskozi. Errepikapenean ikus genezake behar bada garbixiago. Bote ere ez da oso parte honeko izan, azpitik sartzeko gertu zen ordurako Leire, eta azkenean jotzerik ere ez du izan. Bote kaskerraren ondorioz, 13 eta 8. Arrokalda Torrostera ere sake ateratzera. Hau ere gaizto jarri du Naroak eraman. Hau ere gaizto doan, Naroak eutxi. Maik ezkerrean barrena luze jarri eta gero bien tartera bildu Naroa Agirrek. Amaiak atzera. Eta Naroak are atzerago, luze. Labur geratu zaio pilota Arrastiari, baina izan du Maia Bina arrotzeko tartea eta abagunea. Orain ere luze jarri du irutarditik. 3 eta 3 laurdenera edo. Barrokale atzera, luze. Hoi bezala, Agirre atzeraka dator, hau ere gainean jarri du. Horrengoan txokoan behartu, Leire Oskozek eraman. Naroa atzean zela ikusi baitu, Zabalera Amaiak. Oskozek eutxi. Eta orain beretzat du. Aukera garbi atzera, Amaia atera du bere lekutik. Eraman, baina segitu handator, hankabizkorrak baititu. Aurreko kuadroak zaintzera, Naroak jokaldia. Amaiek eutxi, boleaz sartu da Leire. Ez du behar beste. Ezkerrera bildu. Naroak bai ordea. Zabalean egon dadin eskatu dio Arrastiak. Barrokalek Arrastiari hobesan da. Baina berari dira lan ez amatzen, atzetik ari behar izan duenean. Bizpahiru pilota jaso ditu, azken mozketa aurrera etorriegatik jasotzea ez zinezko gertatu zaio hortxe duzue. Leire Oskozen azken mozketaren errepika. Eta beraz, tantoa gorriek eta baita tantoa egin orduko pilota aldaketa ere. Hemen pikote bakoitzak bere gustuko pilota du. Eta horien aldeko apustu egiten ari dira une oro. Pikote bata naiz bestea. Barrokal Arrastia, naiz Oskoz Agirre. Alegia. Luze Leirek, Arrastiak jaso. Oskozek jaitsi. Barrokalek eraman. Zabalean jokaldia Naroak. Kanpoan izan da, alere. Ez zuen aukera txarra, baina gehiago eta hobeto neurtu beharko zituzten Zabaleko arrastoak 14 eta 9 eta berriz ere uste dut urdinen pilota etorriko dela kantxara, Mai etorri datze aldera arte pilota jasotzera eta orentxe pasadio Jon Uriari aurrekoa eskatu baitio atzeraka etorri denean Amaiak epaileari. Luze jarri du sakea Amaiek, ezkerrean sartu da gainera. Naroak eraman. Amaiek luze, bolea sartu da Naroa. Arrokalek atzera. Eta Oskoz dabil atzelari beharretan. Zabalera joan dadin agindu dio. Atzelariak aurrelariari, baina hemen norberak bakoitza hartu du bere lekua, urdinak bere ez diren, ondo kokaturik eta Oskozek hartu du aurrealdea eta Naroari dagokio atzealdea jagotzea. Arrastiak, hor gainera etorritako pilota atera du, nola edo ala gortutotik eta gainean ipintzea lortu du, atzera Maiek, Naroak eutxi. Barrokalek atzera eta baita Agirrek ere. Luze Amaiak, barruan da are laburrago baina gaizto
Agirrek Arrastiak eraman, txokoan barrena gaizto jarri Leirek, Barrokalek eutxi, baina aukera garbi utzi dio eskura Oskozi, atzera dator Amaia, honi ere eutxi dio, txokoan barrena Oskozek, orain hasi dira behar bada, gehiago agintzen eta jokoan nagusiago izaten Gorriak, eta gero hor azpitiko jarreran sartu da, pilotara Naro Agirre, baina ez du behar bezala hor, azpitik sartu da Pumpagoran, pilota irekin nahian iruditu Zaidanagatik, baina txapazpian izan da, eta ez gainean ikusiko zenuten bezala, 15 eta 9 atzo ere Lekeition gerturatu zitzaizkien, eta oso gainera jarri aurkariei, gero bukaeran pasaz dituzten, eta garaipen horrek eman die, jada gaur ez delako tanto kopururik egin beharrik gabe finalerdietarako eskubidea, baina gaur finalerdietara begira sentsazio onak bildu eta lan ona egitea izango da kantxan diren lau pilotarien helburua, eta behar bada gertutik jera Iturriagak atzoko Lekeitioko emanaldian esan zigun bezala, elkarri oharrak hartzekoa ere bai. Gerta baitaiteke partida hauxe bera errepikatzea datorren astean edo Donostian edo Miarritzen. Gaur zer gertatu behar den gogoraraziko dizuegu, horretarako lehen ere gogoratu dugu, baina berriz ere gomutara ekartzea uste dut ez dela kaltegarria izango ezein lagunentzat. Maik eta Amaiak irabazizkero aberasari begiratu beharko genioke finalerdi bakoitza zein den jakiteko, eta Naro Agirre eta Leire Oskoz eta Naro Agirre nagusituko balitzaizkie berriz. Lehen postura Ainoa eta Oiana igoko lirateke, eta beraz lehendabizikoaren eta laugarrenaren arteko lehia Ruiz Infante Orbegozo Oskoz Agirre litzateke, eta bigarrenaren eta hirugarrenaren artekoa Barrokal Arrastia eta Iturriaga Mendiburu bikoteen artekoa. Bere, partida bukatu da, saiatuko gara, hemen dira Maite Ruiz de Larramendi Mujika eta Andre Aldaregia informazioa emango digute, sailkapena elkarrizketak egiten ari garen bitartean, edo bertara elkarrizketa esatera jo aurretik eguneratuko dugu, eta gero emanaldia amaitu baino lehen aipatuko dizkizuegu zein izango diren gurutzaketak, eta ea bada aipatzerik dugun baita partida bakoitzan ora doan ere. Alegia Donostian zein jokatuko den eta zein den Miarritzeko plaza berri pilotalekuak hartuko duen beste finalerdia. Katozen orain tantoa ematen ari zaigun ura kontatzera, Arrastiak atzera, Airez sartu da Oskoz, ez du pilota eskuan behar bezala sartu, eta azkenean ezin izan dio ganora zeutxi. 16 eta 9, beste tanto bat lortu dute Urdinek, eta garaipena gero eta gertuago dute, zulo handi xamarra zabaldu dute, orain urrengo tantoa Leirek eta Naroak 8 eta 13ko emaitza genuen unean egin dute, eta 9 eta 13 markagailua 8 eta 13 zela ez 9 eta 13 zela egin dute, eta 14garren, 15garren eta 16garrena, azken hirurak alegia Barrokalek eta Arrastiak pilatu dituzte bata bestearen gibeletik. Eta orain partidaren aurreko tanto batean ez bezala nagusiago ari dira jokoan izaten, eta Gorriak gehiago kargatzen, eta baita lan txarragoa aurkariei eginarazten ere. Sentsazioak beraz hobeak dituzte orain kantxan Barrokalek eta Arrastiak, eta horren ondorioz eskatuko zuten bigarren etenaldia Oskozek eta Agirrek. Seguruenik Barrokalen eta Arrastiaren joko bolada emankorroni amaiera emateko helburuarekin. Pasadio pilota Naroak Mailiri, eta badator Bergarako aurrelaria sake ateratzera. Sake gaiztoa jarri du, ezkerrera datorkio, gainera ere bai, gaina ongi jaso du Naroak, horratzutik esan dugu, behin baino gehiagotan lan handia egin beharrean ari dela gaurkoan, baina sake gehienei ongi eusten ari zaie, eta horrez gain pilotak gutxi galdu ditu, eta gehienak galdu dituen gehienak
erasoko lanetan zebilela galduak izan dira. 4 ditu orotara galduak eta lan txarrasko kentzen ari zaio Oskozi. Urdinak ura hartara ari baitira behartzen partida hasi den unetik bertatik. Arrastiak jo du, Leirek horrazpitik sartu beharko zuken nolabait sartzekotan eta hobea iruditu zaio atzelariari Naro Agirreri uztea. Barrokalek ireki bolea zeraman Leire Oskozek zabaleran zetorri da airez sartu da Naroa, erritmo aldatu du, kontrakantxatik bildu eta ezkerreratu gainera Barrokalek, gero kantxaren erdialdera gaizto jarri, baita gero berak ezkerreratu ere, eta orain txosta jo eta are gaiztoago jarri aurrekoetan baino, are lan zailagoa egitera behartuta aurkariak. 17 eta 9 alakoetan gainera pilotek txosta jotzen baldin badute berez dira zail, hor txosta egin ostean pilota agartuko duen norabidea eta joera naturala zein izango den ezbaitaki inork eta alakoak zail izateaz gainera zalantza eragile finak ere badira eta honetan horixe pasa zaie Oskozi eta Agirreri, aukerari gabe geratu dira pilota altxatzen hasteko eta gainera boterik ere ez duen ez egin pilotak lan are zailagoak izango zituzten jasotzen entxeatu balira ere. 18 eta 9 orain aurrera etorri da Naroa, Leireri lana kendu nahian edo eta boteari itxaron barik airez sartu da, baina traketx ibili da Naroa oraingoan. 18 eta 18 eta 9 barka, hemen ez dakit, niz kontutan hasi naizen, Naroak 5 pilota galdu ditu, izan du 5. eta azkena orain arte, eta beharrezkoa dute, nola edo ala tantoa egin eta erreakzio bat egitea. Oskozek eta Agirrek lehen bailen, bestela aldeare zabalago hartuko dute, orain 9 tantorrena da zuloa. Eta gainera Amaiari etorri zaion pilotaka da honek eta gero gora joandako horrexek berak ematen dien aukerari aurrera egin eta antoboladatxo bat egiteko eta hor pilota ez gutatu da, non bait Uriak jo behar izan du karrak gutxiki batean barrena bere bila 10 eta 18 eta orain Agirre eta Oskoz beste pilota berri baten bila joanak izango ziren, botea zer nola egiten duten ikusi baitute, 3. atera dutela adierazi die atzamarrak, Uriaren atzamarrak egindako keinuak Mairi eta Amaiari, eta bada orain aukerarik baduten partidan sartzeko. Atzo aurkariak ibili ziren alaxe, atzetik ibili ziren, gerturatu zitzaizkien partidaren bigarren erdian asko gerturatu gainera, baina gero aurretik jartzerik ez zuten lortu. Leire Oskoz atzo aipatu genuen bezala ez da sakeekin partidak puska ditzakeen pilotari horietakoa, baina hau gaizto jarri du eta azkenean Amaiak ezin izan dio behartzuken bezalako erantzunik eman Oskozen sakeari. 11 eta 18 eta bada tanto sortatxo bat egiterik baduten. Elgarren segidan bi egin dituzte, bata arerioen akatsaren gatik eta bestea aurrelari gorriaren Leire Oskozen sake zail arengatik. Eta orain berriz ere bera dator, sake ateratzera alakoxe bat jartzeko helburuarekin hain segur. Hau ere gaizto doa, gainera etorriko zitzaiola usteta aterako zuen ala Oskozek, baina azkenean ongi jaso du. Eta gero berriz ere Agirrek atzelaria behartu nahi izan du, Maili txartuko da orain atzera luze ez du ezer jakin nahi Leire Oskozez, eta hori ere normala da. Leirek baitu arriskua aurreko kuadroetan jokaldiak egiten hastekoa. Barrokalek berriz ere atzera, partidaren amaiera urreratu zaigu, eta beraz orain akaso
seguruxeagotik joko dute Barrokalek eta Arrastiak, eta aukera garbiak dituenean baizik ez du erasora joko Mailik, puntua pilatzearekin batera lidertzari eustea lekarkielako horrek Barrokali eta Arrastiari, eta honekin batera finalerdietara begira gaurkoan maila ona eman eta sentsazio onak pilatu nahiko dituzte, nola haiek ala euren aurkari direnek, Leire Oskozek eta Naroa Agirrek. Arrastia sartuko da luze hiru terditik, 3 eta 3 laurdenera, lau terditik eraman Agirrek, baina ez Maili sarretzedin eragozteko gisan. Agirrek sartuko da Leire, gainean jarri du eta gaiztotuko zaio Mailiri, eraman eta nola edo ala jokaldi kaskarra. Agirrek atzera, Mailik eutsi eta berriz ere aurretik atzera. Labur oraingo honetan Naroak berak, Mailik pilotak gibelean ipini du. Ongi jaitsi Leire Oskozek, Barrokalek eutsi dio. Eta Leire Oskozek berriz ere, jokaldi klase bera. Barrokalek eutsi. Agirrek bien tartera bildu. Mailik atzera bitarditik gerri-gerrian jota. Naroak eutsi eta Maili sarreztadin lortu gainera. Arrastiak atzera eta baita ezkerrera ere. Naroak eraman zabaletik zabalera jokaldi ona, luzea eta bizia. Barrokalek oraingoan atzera bera, gaitez sartu da Leire. Atzera Mailik, Naroak eutsi. Eta Arrastiak erdialdean ipini, zabalere egin dio pilotak Oskozi, eta gero aurrera etorri da txokora, eta bikain ireki du pilota Amaia Arrastiak berak. Alakoak egiten ez gaude, alakoak egiten ikustera ez gaude ohituta, baina edarki ireki du pilota Amaia Arrastia Estellerriko pilotariak, eta beste pilota bat eskatu diote euren aurrekoa Uriari. Mailik eta Amaiak hau pentsatzen dut biziagoa izango zela, lehengoa baldin badakigu zer nolako tasunak izango dituen. Aurrekoa Leirek eta Leire Oskozek eta Naro Agirrek kantxaratu duten azkena askoz ere baxuagoa eta zoruan barna irteera txikiagoa zuena zen, eta orain Mailiren sake gaizto batek 20. tantoa eman dio bikote urdinari, 20 eta 11 beraz, garaipena eta lidertza bermatzea eta finkatzea tanto bira besterik ez dute Mailik eta Amaiak. Oraingoan sake laburrago izan da, baina jaso du Naroak, eta lehen bezala lehengo tanto luzean egin bezala piloteoan agindu behar dute orain aukerarik izatekotan bederen Leirek eta Naroak. Lehengo tantoa luzea izan da, behar bada materiala motelagoa zela ere horretarako hartu beharra dago kontuan, baina alere tantoak luzatu eta partida gogortzearen bidetik ere urra dezakete. 22. erainoko bidea Leirek eta Naroak, naiz eta aurkariak eurengandik eurek baino askoz gertuago garaipena izan. Hori ukainaztina da, 20 eta 11ko markagailua ikusi besterik ez baita horretaz jabetzeko. Atzelariak dira lanean, ezkerrean sartu du Amaiak, eta Naroak ezin izan du jaso. 21 eta 11 atzelariak lan handia egiten ari dira, eta gaur atzo ere gertatuko zitzaigun bezala ez gaude Amaia Arrastiaren lana goratzen, baina Naro Agirreren bizkarra ikusi duen aldietan lan ona egin du. Pilota zail askori eutsi die atzelari nafarrak, eta orain pilota edarto baten baztertu du. 21 eta 11, hauxe izango da Maili Barrokalen azkenengo sakea. Kantxaren erdira baina bizi eta indartsu, Naroak eutsi. Mailik luza jarri. Oskozek bien tartera bildu. Eta gaizto jarri, baina bikaina peta du ezkerparetatik. Amaia Arrastia hauxe izan da partida guztian zehar inor konturatu ezean egiten ari den lan horren guztiaren froga. Arrotzeko aukera izango du, eta baita edarki baliatu etorri zaion aukera ere.
Barrokalek aukerako du Zabalera. Oskozek eutxi. Arrastiak eraman. Eta Agirrek bien tartera jaitsi. Barrokalek eraman ez diete lana. Erraz jarri nahi, orain ere jokaldia eta ezkerreratu gainera. Naroak Maili. Atzera gero. Jokoa zertxo bait lasaitu nahian edo. Jota zabaldu du Leire Oskozek. Barrokalek bien tartera bildu, Naroak eraman. Mailik Zabalera. Leirek bildu, Arrastiak txokoan barrena jarri. Eta Agirrek atzeratu. Arrastiak ere atzera eta Zabalera. Naroak mugitu beharra izan zezan hori ez dio Leirek egiten utzi. Txokoan tejada hona da, Mailik jaso. Naroak ireki, Maili dator bila, naiz eta Maila ere gertu zen. Txokoan barrena gaizto, txosta jodu eta pilota horrek indar handia galdu du. Ezker pareta ukitu eta batera eta gero Naroak baztertutako pilotak. 12. eman dio bikote gorriari, lan handia egin behar izan dute. Oskozek eta Agirrek tanto honetan ere partidaren zatirik gehientsuenean gertatzen ari zaien gisan tanto egiteko eta horrek erakusten du zeinen bikote sendoa eta zaila den aurrean izateko. Barrokalek eta Arrastiak osatua beti eurek ez ezik beste bikote zenbaitek ere aipatu izan didate beti pilotakada bat gehiago joaraztera behartzen dutela aurkaria eta hau ere partida honetan ere ari da argi geratzen. Sake gaizkoa Leirek, Amaiak jaso. Oraingoan berak ireki gainean da, kontrakantxatik bere burua lurrera botata Mailik bildu, berriz ere Zabalera, atzeraka dator, gainera etorri zaio, baina hau ere gainean ipini du Mailik. Txokoan dejada egitea, etzen aukera txarra, baina azpiazpitik sartu da. Eta azkenerako txapazpira joan zaio, 22 eta Leire Oskozi, alegia, 22 eta 12 puntu honekin lidertza sendotu dutela esango nuke Mailik eta Amaiak, aberats hobea dutela aipatu dit batek baino gehiagok lehenago, baina garaipen honekin eragik eta matematikoak egin beharrean gaude. Ni naiz horretan trebena eta hemen atera behar duenak atera du telefonoa eta hasi da lan horretan guri laguntzen. Ea partidaren amaiera kontatu aurretik, partidaren amaierako kontua kontatu aurretik horren berri ematerik dugun, baina bestela asagaitzen estatistikak errepasatzen. Leire Oskozek 4 tanto egin ditu, 2 moztuta eta bana airez eta sakez eta 6 pilota galdu ditu. Azken hauxe 22. Urdinen 22. izan da azkena. Naroak 3 egin ditu, 2 pilota baztertuta eta bestea atzean, eta 5 galdu ditu. Mailik egin du 4etan gehien, sakez eta moztuta 2 eta bana Zabalera atzera bien tartera pilota jota eta dejadaz, eta 2 pilota besterik ez ditu galdu. Eta Amaiak 3 egin ditu eta beste hainbeste galdu. Bana ausaz moztuta eta baztertuta, eta beste 3 galdu esan bezala. Partidak 51 minutu eta 6 segundo biraundu. Eta ikusiko zenuten bezala, 22 eta 12koa izan da azken emaitza. Maili Barrokalen eta Amaia Arrastiaren alde. Eta jakiterik dugun, zein den lehen postuan, zein bigarrenean, zein hirugarrenean eta zein laugarrenean. Laugarrena garbi dugu, Oskozek eta Agirrek izango dute postu hori edozer eginik ere, gaur galduta ere ziur ziren eta hirugarrenera igotzeko aukerari gabe, baina gurutzaketak nola diren jakiterik izaten dugun elkarrizketetara jo aurretik. Bentxe dira, Maili Barrokalez, Maite Ruiz Larramendi Mujika eta Andre Aldaregia elkarrekin solasean. Eta badakigun horren berri elkarrizketetara jo aurretik. Ari dira guztiak elkarrekin solasean, nahiz bertan sartuko badazpada. Eta zer esaten didaten gu prest gaude elkarrizketetara jotzeko, baina inorrezta jarri setean, eta bada azken ari hauek lotzen ditugun joan aurretik.
Osa dezagun informazioa elkarrezketetara jo aurretik atera ditugu kontuak eta lider jarraituko dute gaurko puntuarekin eta aberasa aldekoago dutela Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak, beraz, eurak dira lehendabiziko postuan, bigarrenean gaurko garaipenarekin bigarren segiko dute Ainhoa Ruiz Infantek eta Oiana Orbegozok, hirugarren dira atzodanik Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu eta laugarren gaurkoa galduta ere, laugarrena galtzeko arriskurik gabe segiko dute finalerdietarako bidean Leire Oskozek eta Naro Agirrek, beraz, honela geratu dira finalerdiak. Bata, Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak jokatuko dute Leire Oskozen eta Naro Agirreren aurka, gaurko partida bera, gaurko bigarren partida hautxe bera errepikatuko da beraz. Finalerdietako batean eta bigarrena ez bestea, hobe esan da bestea, oraindik ez baitakigu zein jokatuko den non eta noiz, beste finalerdia, bigarrenaren eta hirugarrenaren artekoa alegia, Jera Iturriagak eta Ane Mendiburuk jokatuko dute, Ainhoa Ruiz Infanteren eta Oiana Orbegozoren aurka. Saiatuko gara horren berri ere izaten, baina goazen elkarrizketetara lehen bailen, ea zer kontatzen diguten, bikote irabazleak eta galtzaileak. Lan hona egin duzuen eskak eta azkenean puntua lortu duzue. Bai, kostata, baina bazikun azeratik partio oso gara izango zara, bikote honei tanto itia asko kostatzen da. Nik uste partida zeran oso parekauta junga zera denbora guztian. Momentu batean alde indozkoe, baina bueno, berrio zan jat Amaia izegi eta segin begula. Urbildu bat, eta gero bigarren partean nik uste dut gehiago asmatu gula, no? Ni bizitasun gehiago eman jat pelotiai eta gero Amaia behatzean oso komoda ikusiot eta punto honekin oso gustora. Hasiera izan da behar bada gogorrena, hor hartu dute alde pixka bat, baina gero bigarren erdian zuek aurre hartu duzue eta azkenean garaipen ere lortu duzue, bide horretatik. Bai, komenta gotzuten, hasieran nik uste partio oso horra izan dela, bi bikoteak oso ondo aritu gazela, peloteua bai asko gondala hasieran, baina gero bigarren partean tanto alandu inbizan bikotenei tanto iteko, eta nik uste burua aurrera eramaten eta modu positiboan nik uste garaipena lortu gula. Puntua lortu duzue, aberasean ere zuek zarete lider eta honek esan nahi du partida hause bere izango dela datorren astean ere. Bai, segigun partea berazten baina eurien kontra eukiko inoala seguramente, eta alaxe tokau da, eta bueno, oin ikusi beharko nun jokatzen dugun, o Donostino biarritzen, baina bueno, goguekin jungo bat, eta aste hau preparatzea semifinal hori. Beste behin Amaia, zukatzean arrotu duzu pilota, eta Naro Agirreri eutsi diozu zenbait unetan, eta lan hona egin duzu berriz ere. Bai, bueno, Naroa asko maten dion pelotaria da, bai eskuin, bai ezkerraekin, eta hori, uste dut hasieratik oso ongi sartu garela partiduan, eta haiek ere oso ongi jokatu dutela eta partidu gogorra. Konfiantzara ematen du gaur irabazteak datorren astera begira, ondo helduko zarete, lidertza ez duzue galdu, bigarren astean hartu zenutenetik, eta berriz ere partida zaila datorren astean. Bai, hori da ez, jokatu ditugu jada bi partidu haien kontra eta hirugarrenari begira ikusi beharko da ea nola aritzen gehan. Azkena, ze pilota leku nahiago, Donostia edo Miarritze? Mailik esan duen moduan, igual Biarritz, nik ez dut jokatu inoiz, baina ambiente ona dagoela esaten dute eta ea tokatzen zaigun. Frontoi azkarra da eta behar bada saketik min egin diezaiek ez du aurkariei, Maili, bertan. Bai, bueno, joan zen urtean jokatu izan ginen semifinala nik eta Naroak eta ikusi izan frontoi oso politala jokatzeko, ambiente oso polita, danak danei animatzen eta kriston ambientea zegoala, ni Biarritzen jokatzeko gustako gaten berrio. Eta azkarra da, pilotalekua saketik min egin daiteke. Bueno, azkarra ez da, baina nik uste dut oso politxala jokatzeko, joan zen urtean semifinala Naroakin jokatu den eta oso ondo jokatu ginen eta nola juten den. Non izaten den, eskerrik asko neskak eta... Bai, eta bukatzeko gustako gaten komentatza hori, Naroa etxeko loneai, azkenean
oso ari dela izaten guretzat, baina bueno, txapelketa honetako partidanak berantza dijoazte eta bueno, betik eukiko bihotzean eta goian eta hau dena Naroantzat. Hori da, izango dugu gogoan, eskerrik asko neskak eta datorren astera arte. Eskerrik asko nahi. Hau esek irabazleen hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Neskak gaur zuek behar bada lasaiago atera zarete jokatzera, hasieran estutu dituzue pixa bat aurkariak, baina gero bigarren erdian eurek hartu dute aurrea. Hoi da, bigarren erdie mugitu digute hobe, eta, pues, hola. Aurrean tikitaka bizian ibili zarete Maili eta biak, baina ez da erraza Mailiri tanto egitea. Oso bikote zurruna da eta gaur ere erakutsi dute zenbat kostatzen den tantoa sartzea. Buah, eske tantoa sartzea hauei da superzaila, ze ez dute faiatzen deuz, eta... Beti lan egitera behartzen zaituztete eta horrek batzuetan ernegatu ere, ernegu ere sortuko dizue. Hoi da, bai. Eta Naroa, zuk atzean lan handia egin duzu, baina Amaiak ere bizkarra erakusten du. Bai, baki dut nola jokatzen Amaiak, ezkerrezko bi sueltu azka, eta segurua da, eta bueno, gaur atzian asko kargatu die eta hor asko sufriuet. Apunteak hartzeko partida zen, Mailik eta Amaiak ez dute lidertza galdu aberaxa dela eta beraz partida hauxe bera datorren astean. Hoi da, semifinala behen kontra azkau. Bueno, alare partida irekina ikuset, lehenengo ligilako aurreko partidan geuk irazi genien, gaur behek irazi digue. Eta bueno, nik uste, igual geuk gutxillo fallatzen badeu eta behai jokua egiten ez behai guztien, aukera badazko lehira azteko. Hori ere gogorra izango da, nola nahi ere? Bai, seguru, bi semifinala dira gogorrak, egia izan, edo zein kontra tokautare oso gogorra izango zen. Ederki, neskak, eskerrik asko eta datorren astera arte. Eskerrik asko. Zozketa egin dute eta beraz informazioa jada zehatzen bateko moduan gara. Donostian jokatuko dute gaurko bi bikote hauek, Leire Oskozek eta Naro Agirrek Barrokalen eta Arrastiaren aurka jokatuko dute. Larun bat arratsaldean Atano 3. lehendabizikoaren eta 4. artekoa izango da hori, eta bigarrena berriz Miarritzen izango da, bigarrenaren eta 3. artekoa, Ruiz da Infante Orbegozo, Iturriaga Mendiburu. Eta han ere, Miarritzen bi aurrelari sakatzaile direla kontuan hartuta eta pilotalekua azkarra dela ikusita, ea zer nolako partida izteten den, bi partidak ere onak espero ditugu, eta hori ez gain, promozio mailako beste bi partida ere izango dira, jaialdi bietan, batetik Atanon, La Madridek eta Perezek Insaustiren eta Bertizen aurka jokatuko dute, eta partida hori behar bada bigarren postua erabakitzeko borrokan erabakigarria ere izan daiteke, eta ondoren finalerdia izango dugu, hain zuzen ere gaurko partida bera, Oskoz Agirre Barrokal Arrastia, eta beste jaialdia igande eguerdian, igandeko hitzean izango da Miarritzeko plaza berrin, Ruiz de Infante Orbegozo Iturriaga Mendiburu, eta partida horrek beste osagarri bat ere izango du, hau ere promozio mailakoa, finalistak Gomez eta Sagardui bat ere aukerari gabe diren Ireibiri Arteren eta Janire Sotilen aurka jokatuko dutena. Besterik ez beraz gaurkoz behasaindik, larun batean ondorengo hitzordua Donostiatik, ordura arte izan ondo, arratsalde on.